Eta besteak beste, etorkinekin Irungo Harrera Sareak egindako lana aitortu diote Baionan Alkartasuna Fundazioaren sari banaketa ekitaldian. Kriminalizatzen ari digute, toki guzin barna, hemen iparralden, Donostiko afariko jendeari baita ere, orduan, posten gara ematia, ze honek esperantza pixko ematen digu baita ere gure lana segitzeko. Sarituen artean, Baleak Elkartea, Filip Aramendi eta Jokin Etxebarria Bakebidea mugimenduko kidea ere. Alkartasuna Fundazioak euskal kulturan, gizartean eta politikan lan egin duten pertsona eta elkarteak saritzen ditu Nestor Basterretxearen 7+1 dominarekin. Euskal Herriaren garapenean eta kohesioan egin duen lanagatik saritu dute Jokin Etxebarria Bakebidea mugimendu sozialeko kidea eta euskal kultura bultzatzeagatik berriz Filip Aramendi Urruñako alkatea. Ez bakarrik politikagintzan, baina pertsona bezala beti prozesuaren alde. Urtero Ipar Euskal Herrian bakarrik 51 pertsona laguntzen ditugu, segitzen ditugu, lan oso desberdina, badira jende adinekoa, jende hori ez duna kotizatu, jubilazio eskazak, prekaritatea, eta lan hori ziurtatu berda, segitu berda, eta gaina guretza da ere bake prozesuan aldugun egin ere ekarpen handi bat. Eta sarituen artean baita ere, 1987tik Hendaian euskal kultura bultzatzen duen Baleak Elkartea. Euskaraz bizitzen saiatu, aita ditugu hori, mintza praktikak, pintxopotea, mendirterak, solasaldiak, baita ere zagardoguna ere, urtean behin, saian kantuz, olentzero, santagedan eratatzen geha, eta bueno, saiatzen gara pixka eta euskaren inguruan girotzen herria, eta gozatzen horrekin, ez dala gutxi. Astero egiten dugu pintxopoteoa, elkarte batzukin elkarlanean, eta gero Baleakeko ekipoak, gu 10 ekipo gira, ostiralero pintxopotea egiteko, txandaka, txandaka. Sari banaketan denak eskerturik agertu dira orain arteko lana aitortzagatik, eta denek azpimarratu dute oraindik ere, lana badagoela egiteke, bai Ipar Euskal Herrian baita Bidasoaldeko eskualdean ere.